San Fermin ikastolan mundura begira dauden herritarrak ezten dira. Euskalduna izatea ez da hizkuntza bat soilik, edo herrialde bateko herritar izatea. Izateko modu bat da eta mundua ulertzeko modu bat. Guk gure kultura propioa dugu, baina ez gara bakarrik gure herrira mugatzen. Beste kulturei irekita gaude eta hori oso aberasgarria da guretzat. Horregatik langile, ikasle eta gurasook elkartasunez eta auzolanean aritzen gara munduko hiritar euskaldunak garelako.